guk hitzaldi hau antolatzekoan bi helburu bilatzen genituen, ez? Batetik, proiektu honetan ezagutzen genuenok, beharra ikusten genuen, herritarren artean zabaltzea, eta horregatik bururatu zitzaigun Urretxu Zumarragara hitzaldi hauek hartzea. Eta bestetik, krisi garaio hauetan, etxipen garaio hauetan, erakustea daudela alternatibak, daudela proiektuak gizartea eraldatzeko kapaz direnak, parte hartzaileak eta gure ustez ilusionagarriak eta bi helburu xume horiek bilatzen ditugu, ez? Aurrera begira, badakigu beste proiektu batzuk ere egon daitezkeela, hori Ipar Euskal Herrian moneta lokalaren gaia lantzen nahi dira, Euskal Monetarena, badago bertatik bertara proiektua, hemen eskualde mailan martxan jartzen ari dena, bertako laborantza eta sustatzeko, jantoki autogestionatuen gaia eta beste hainbat proiektu ekolapikoa bera, interesgarriak izan ditezkenak eta igual egongo da aukera proiektu horiek ere aurkezteko. Baina, gaurkoa, gure ustez, bi gai garrantzitsu hori erantzuten dioten bi proiektu batetik Fiare Banka Etikoarena, finantza krisia, gizarte ekintzaren deusezpena eta beste hainbat hainbat krisi ikusten dugun garaietan, uste dugu banka etikoak erantzun posible bat izan daitekeela eta bestetik dago krisi ekologikoaren aurrean energia berriztagarriak eta kontsumo arduratsu baten alde dauden proiektuak, ez? Badirudi orain koke planta edo garoña edo horiek diala, ez? Gizarte honetan aurrera begira aurrerapena ekarriko digutenak, baina ikuste dugu beste eredu batzuk badaudela. Goiener, izatez da, irabazi asmorik gabeko energia berriztagarrien sorkuntza eta erosle kooperatiba. Eta ze egingo luke, gaur egun, etxean iristen zaigun faktura emititzen duen enpresa horrek egiten duen lan berdina, baina bi ezberdintasun nagusiki. Alde batetik, zuek konsumituko zenuketen faktura Goienerrek bidaliko lizuekete, eta hor, lehenengo ezberdintasuna izango zen, ziurtatuko litzatekela energi berriztagarria erosiko genukela. Hau da, lehenago azaldu dizuedan salerosketa merkatu horretan guk energi berriztagarria bakarrik erosiko genuke. Hori posible da, eta gero, urte amaieran emango genukena da, ziurtagiri batzuk esaten dutena guk erosi dugun energi guztia iturri berriztagarrietatik datorrela. Horrekin zer lortzen dugu, neurri batean energi berriztagarriei apostua egin. Denok eskatuko bagenu energi berriztagarria, bagian garoña itxi egingo litzateke eta beste apostu bat egongo litzateke. Egia da, ezin duguna ziurtatu da, gero norberaren etxeko entxufera ze energi iristen da. Energia sortu egiten da, sarean nahastu egiten da, eta gure entxufetara iristen dana ezin dugu ziurtatu zein izango da. Baina azken finean, prezio berdinean, energi berriztagarriak eta ekoizle txikiena ari gea bultzatzen. Eta bigarren ezberdintasuna kooperatibaren izango zen, guk komertzializazio horretatik aterako genuken etekina ez genukela akzionista edo bazkideen artean banatuko. Goienerreko bazkide bakoitzak botu bat edukiko luke, eta botu horrekin erabakiko lukeena da kooperatibak edukiko lukeen etekin horiek ze proiektuetan inbertitu. Azkenean kooperatibaren helburua da kooperatibista guztiak edo bazkide guztiak konsumitzen duten energi kopuruaina berak energi berriztagarrien proiektu berrietatik ekoiztea. 100 bazkide izango bagina eta 100 horiek 1000 kilovatio konsumituko balituzkete, etekin horiekin egingo genuke beharrezko izango liratekeen proiektuak 1000 kilovatio horiek energi berriztagarrietan ekoizteko. Hoi pixkat bi ezberdintasun nagusiak, ez? Eta ez dugu, egia esan ez dugu ezer berririk asmatu. Europa mailan hau, beste gauza batzua bezala aurreratuak daude, badago Europa mailako energi berriztagarrien kooperatiba bat, 62 kooperatiba daude eta 300.000 bazkide baina gehiago biltzen dituzte.
Eta estatu mailan ere badago Katalunian Goiernerren parekoa dan Son Energia kooperatiba. Hauek 2010an sortu zian, 2011an hasi zian energia komertzializatzen eta 2 urtetan, edo urte terdian, ja 6.500 bazkide dira. Orduan, bai ari dira neurri batean aldaketa hori bultzatzen, ez? Eta badaude, Frantzian, Belgikan eta Alemanian, kooperatiba oso potenteak. Guk nola gaude antolatuta, pixka Milodek esan duen bezala, ez? Azkenean, Bolondres bezala kooperatiban 30 lagun elkartu ginen hasiera batean hau martxan jartzen, gaur egun 350 baina gehiago gara, eta bakoitza lan orduz kanpo edo aldunean aportatzen du kooperatiba hau martxan jartzea, ez? Talde bat dago gai administratibo eta juridikoak garatzen dituenak, eta lan egin dute kooperatibaren eraketa, bazkideen eta arlo ekonomikoaren kudeaketan, ez? Gero beste talde bat merkaturatzeko gaietan lanean dabil, eta hauek aztertzen energia hori nola erosi behar dan, eta pixkat erosi eta erosaltzeko prozesu guzti horretan lanean dabil. Beste talde bat da komunitazioa, kooperatiba ezagutzera ematean lan egiten dute, web orrialdea, sare sozialak, eta gero, azkenengo taldea da sorkuntzako gaiak, ez? Esan dizugun bezala gure helburua da energia berriztagarrien proiektu berriak egitea. Orduan, talde honetako kideak egiten dutena da, proiektu ezberdinen biabilitatea aztertu, biharko egunean mahai gainean jarri eta bazkideek erabaki dezaten ze proiektutan inbertituko dituzten. Eta, informazio guzti hau eta dena, hilero bilerak egiten ditugu, Usurbilen, Gasteizen, Bilbon, eta, bertan bazkidei kooperatibaen urratsen berri ematen dizkiegu, ez? Edozein, bazkida dena eta ez dena berturatu daiteke eta han ikusi dezake talde bakoitzak ze pauso eta ze egoeratan dagoen informazio jasoko luke. Eta webguneen bitartez ere eta email bitartez informazio hori eskuragarri dauka. Momentu honetan kooperatiba eratua dago, ez? Administratibo aldetik dagokionean, estatutuak onartuak, kooperatibai eskribatuta dago, eta Europan esan dugun talde horren kide dira. Merkatu arloan, badauzkagu energia merkaturatzen hasteko baimen guztiak eta fakturatzen hasteko, orduan gaur egun zuei iristen zaizuen faktura hori bihar Goiernerrek egin ahalko luke, eta sorkuntza arloan, proiektu ezberdinak egon dira mahai gainean, horien biabilitatea aztertzeko eta aztertzen ari dira. Gure aurreikuspenak, gai orain pixka luzatu egin zaigu, baina gure ideia da datorren hilabetean merkaturatzeko lanekin hasi eta kontratuak aldatzen hasi. Gaur egun Endesa Iberdrola dagoena eta Goierner kooperatibaren ideiarekin bat egiten duenari, aldaketa egingo genioke eta hasiko genioke konsumitzen duen energia horregatik fakturatzen. Esan dizut, 30 hasi ginen proiektu honetan, eta gaur egun 350 bazkide baina gehiago gara, ez? Eta gure helburu izango litzateke 2013 amaieran 1000ra iristen garen. Eta urteko aurreikuspenak ere dira, 1000 bazkide egiten ditu. Lehenago esan dizugu, badaude beste esperientzia batzuk, datu asko hobeagoekin, baina ez dugu ez da ere nego pixka konservadoreak izan, datu horiekin mugitzen dira. Eta, Goiernerrekin energia kontsumitzeko eta zer egin behar da. Lehendabizi egin behar da kooperatiba bat denez, eta nibeleke fiarekin bezala, bazkide egin. Gu jarri duguna da 1000 euroko diru ekarpena. Web orrialdean informazioa daukazue, formulario bat bete beharko litzateke zuen datuekin. 100 euro, bai. Ez, barkatu 100 euro. Hemen jartzen duna 100 euro, kontu korrontean sartu, eta bazkide zenbakia emango genizueke. Eta behin,
zuen azkenengo fakturaren datuak ematen diguzuenean eta kontratu berria adosten eta sinatzen denean, bai egingo genizueke eta guk egingo genuke lan hori komerzializadora batetik bestera aldatu. Eta etxean eta hor ez da egin behar inongo aldaketarik, zer lehenago aipatu dizuedan bezala, kontadorera arte eta kontadoren irakurketa egiten du beste enpresa, Iberdrola Distribuzion. Eta gu gaude azkenengo zatian dala komerzializazioa. Orduan, pixkat hau da Goienerren helburua, nondik norakoak, eta pixkat aurkeztu.